Kaixo egunon, guztioi, ongi etorri enpresarian webun honetara, David Martínez naiz, Bai Euskadi Elkarteko teknikaria. Dakizuen bezala, enpresarian proiektua Bai Euskadi Elkarteak kudeatzen duen egitasmoa da, eta gaurkoan zarautzen gaude, Ekolio birziklapena enpresaren egoitzan. Gurekin, Aimar Arauzena izango dugu, eta azalduko digu Ekolio enpresak zer egiten duen, zertan ari diran, birziklapen prozesua, eta zer egiten duten, jasotzen duten olio zikinekin. Dakizuen bezala, saioak 10-15 minutuko iraupena dauke, eta Aimarrek bukatu ondoren, galderak eta itxeko eta aukera izango duzue, feedback hori mantentzeko, eta, pasatzen dizuet zakin, Aimarrekin, abertze kontatzen dizuen, nik uste oso interesgarria izan daitekela, eta, animatzen zaitu uste, da beti bezala, galderak egiten. Listo. Kaixo, egunon. Pixkat, Ekolio esaldi baten definitu berko banu, gaur egun definitzen dugu, esanaz, olio birtziklapena oinarri duen proiektu ekosozio-kulturala dela. Oain azalpenak ematen jutena izenean, jongo gara pixkat argitzen ze esan nahi du guztionek, ez? Proiektu honen hasiera enpresa formatuan eman zen, izango dira, ja, 4 urte pasatxo, 5 urte ziurrenik, 4 bazkide gera, 4 bazkideen artean eramaten dugu proiektu hau, 4 umetatik kuadrillakoak, horre aspaldiko ezagunak beraz, eta egia da hasiera baten bien artean sortu zutela. Inguruan galdetzen, inguruko tabernari eta jatetxei galdetzen, enpresa bat sortuz gero olioa sukaldetik jasoko ziena preste ongo lirateken oli hori guri emateko, eta orduan lehenengo sonde horiek egin eta gero, martxan jartzen da Ekolio, enpresa formatu hortan edo behintzat hasiera baten, eta hola egite ditu hilabete batzuk, urte eta pixka bat. Ondoren, beste pare bat, 3. eta 4. bazkideak izango ginenak edo sartu ginen, eta justu garai horietan da proiektu izaera hori edo proiektu izatera pasatzen gerana. Zergatik proiektu, lehenik eta behin ikusten genuen enpresa bezala funtzionatuta edo eredu lineal baten funtzionatuta, alegia produzitu saldu eta hortik ateratzen den dirua gure poltsikotara eraman da, ateratzen bada dirua noski, pixkat ez gindu lasetzen, eta salto bat eman nahi genuela, ez? Olio hau edo guk doan jasotzen dugu, hori da aipamena merezidun puntutako bat ere, doan jasotzen dugu bai taberna, bai jatetxe, ikastetxetako jangela, lantegitako jangela, sagardotegi, pixkate sukaldea dagoen edozein ostalaritzen negozioetatik. Orduan, doan jasotzen genuen hori, guretzat herritik edo jasotzen genuen oli hori, pentsatzen du genuen nolabait herrira bueltatu behar genuela berriro. Edo herritarrei berriro bueltatu behar geniela, ez? Pixkat horrekin, eredu linealo bat izango litzatekena, eredu zirkular bihurtuz. Hori lehen aldaketa, ez? Linealetik zirkularrera, herriak ematen digun hori, herrira bihurtzea. Eta pixkat horrekin hortan sakonduz edo zertan inbertitu genezakeen edo nola, sortu zen kilometroak kultur elkartearekin elkarlanean aritzeko aukera. Kilometroak kultur elkartea da urtero Gipuzkoa mailan kilometroak jaialdia antolatzen duena, ez? Orduan, ikusten genuen ikastolek, 4 gera ikastolako, 4 bazkideak ikastolako ikaslea gera, zutela edo betetzen zutela guk pixkat gure proiektuari egotzen nahi genizkion baloretako asko, ez? Edo funtzionatzen zutela balore horien baitan, ez? Hezkuntza lantzen genuen hasieratik, beraz guretzat birtziklapena zuzenki lotuta dago hezkuntzan tratatzeari edo hezkuntzan irakatsi beharreko zerbait izateari, euskera hutsean egiten dugu, aurrera eramaten dugu gure aktibitatea, beraz, hauekin lotura ikastolekin eta kilometroekin lotura, parekidetasuna, inklusibitatea eta jasangarritasuna ere bai, ez?
Orduan, pixkat proiektu izaera hori, lehen elkarlan honekin gauzatzen hasi ginen. Hauekin kilometroa kultura elkartearekin elkarlanean aritzak, ez du esan nahi, behaiekin elkarlanean aritzen mugatzen geranik edo mugatu nahi degunik. Hau lehenengo pausu bezala kontsideratzen dugu, eta etorkizunean, beste aukera batzuk, beste ate batzuk jotzen gabiltza gaur egun ere, eta jotzen jarraituko dugu, ea aukera berriak sortzen diran. Aktibitateari dagokionez enpresa ikuspuntu batetik edo birtziklapenaren ikuspuntutik, nahiko sinplea da gurea. Egiten duguna da, aipatutako ostalaritza establezimendu haietatik olioa jaso, hortarako edukiontziak guk geu jartzen dugu, tamaina ostalariak eskatzen digun tamainakoa, betetzen danean jaso, eta hemen gure pabelloian edo gure lantokian tratamendu txiki bat egin, dekantazio bitartez eta filtrazio bitartez edo olio hori garbitu, izango litzatekena, eta ben garbia dakagula, bideratzen dugu birfindegi batera, han biodiesela produzitzeko. Gipuzkoan aritzen gera, gaur egun, Gipuzkoa da gure lan esparrua momentuz, Bilbon ere badakagu kolaboratzaile sorta handi xamar bat, baina gure lehen helburua izango litzateke Gipuzkoan ondo zabaltzea, ondo edatzea, eta behin oinarri hori dakagula, Euskal gainontzeko lurraldetara zabaldu alizatea. Esan bezala, euskera hutsean egiten dugu gure aktibidadea, euskeraz bizitalan egiten dugu, eta kalkulu bat edo pixkate ideia bat egiteko, mugitzen ari gera, esango genuke gaur egun, 900 piku, ia 1000 kolaboratzaile inguruekin. Kolaboratzaile gustatzen zaigu deitzea guriz, bezero hitza gehiago lotzen dugu transakzio ekonomiko bat tartean egongo balitz edo aplikatu berreko hitza edo erabili berreko hitzari, eta gure zerbitzu batik ezer kobratze ez dugunez, doako zerbitzu badanez, uste dugu kolaboratzaile hitza egokiago da. Ez horregatik bakarrik, baizik eta baita ere, aurretik esandako gure filosofian eredu zirkular roletan funtzionatzeekin, pentsatzen dugu guztien arteko elkarlan bat beharrezkoa dela, denok onuradun izateko, Orduan, kasu honetan olio hau jasotzen dugu, gu garbitu eta biodiesela egitera bideratzen dugu, eta urte bukaeran, diru sarreren portzentai bat ematen diegu, lehen aipatu bezala, kasu honetan proiektu kultural eta sozial ezberdinei, baina kasu honetan kilometroak kultura elkarteari, Horrekin zirkulua izten dugu, eta horrekin ikusten dugu, sukaldeak edo ostalariak edo olioa ematen digun edozein herritar, gehi gu, gehi birfindegitik egindako lanak, gehi ikastolen elkartetik, azkenean guztiek egindako lanarekin, denok irabazten dugula, Ekoliok irabazten du ingurumenak, olioa birtziklatzen dalako, irabazten du euskal kulturak, euskal hezkuntzan inbertitzen dalako, euskal hizkuntzan inbertitzen dalako, eta azkenean horrek esan nahi du, orogar gizarteak bere osotasunean irabazten dula. Kilometroak, pixkat bereizten gaitu nagoen arte, gainontzeko sektore bereko enpresetatik, hauxe da, egian plus hau, eredu zirkularrean funtzionatzen saiatzea, eta urte bukaeran proiektu kultural eta sozialetan egiten dugun inbertsio hori, Akordioa, sinatu dugun akordioa kilometroak kultura elkartearekin, garatzen joan gera, azken urte hauetan, hasieran ikuste genuen kilometroak, gu oraindik enpresa ez ezagun bat ginen, kilometroak Gipuzkoa mailan mundu guztiak ezagutzen duen jai bada, ekitaldi bada, beraz, baliatze ginen kilometroaken pantaila horretaz, jendearen gana iristeko, gure izenarekin ez genuen irisgarritasun bat lortzeko. Ondoren, sentsibilizazio kanpainak gehitzen joan ginen elkarlan honen baitan, hezkuntzarekin lehen esan bezala lotzen degulako birtziklapenaren kontu hau, alegia umetatik ikasi eta praktikan jarri beharreko kontu bada, eta sentsibilizazio ekimen horren barruan edo garrantzi berezia ematen diegu Xaboi tailerrei. Zergatik Xaboi tailerrei? Pixka bat lotzen degulako hasiera-hasierako gure filosofia horri, Beti esaten dugu gure praktika dela hondakin bat
baliabide bilakatzea, alegia guk hartzen dugu olio zikina jasotzen dugu, eta biodieselan bukatzen dugu olio zikin horrek, edo hondakin hori baliabide bihurtzen da, ez, berriro merkatuan sartzen dugu. Eta xaboi tailerrekin irudikatzen genuna, edo praktikan, umekin praktikan jartzen genuna, oso antzeko zerbait da gure ustez, ez? Hondakin bera dakagu, olio zikina, eta tratamendu bat edo tailer bat eta gero, xaboia lortzen dugu, beraz, hondakin bat izatetik, baliabide bihurtzen dugu, xaboia, umeek etxera eraman dezaketena, esku garbitzeko, erropa garbitzeko, bakoitzak behar dunerako. Orduan, xaboi tailer horietan ere, esku horri bat prestatzen dugu, nun guztia saltzen dugun, zer geran, nor geran, zer egiten dugun, birtziklatzeak, kasu honetan, olioa birtziklatzeak daukan garrantzia, kontutan hartuta olio litro batek 1000 litro ur kutsatzen ditula, beraz hori umei pixkat hori azaldu nahian edo ulertarazi nahian, eta olioen bitartez oli hori birtziklatzeak danontzat ekartzen ditun onurak edo, ez? Elkarlana, bigarren pausua sentsibilizazio kanpaina hauek, eta hirugarrengo saltoa edo pausua eman genuna izan da ja, kasu honetan ikastolekin lan egiten dugunez, ikastetxe hauetan olioa, umeek bereien etxeko olioa botatzeko edukiontziak edo guneak jartzea. Baita ere ikusten dugulako, kalean topatu ditzakegun edukiontziak kudeatzen dituzten enpresa ezberdinek, pixkat eredu lineal hori jarraitzen dutela, eta uste dugulako gure bitartez eginda, gizarteak irabazten dula, beste modutara irabazten ez duen bezala, ez? Orduan, umei eta beraien gurasoi eskatzen dieguna hori xena, ez? Etxean biltzen duten oli hori, behin potean edo ontzian daukatela, kalean bota beharrean ikastolara ekarri dezaten eta ikastolan gure edukiontzetan botatzea. Horrekin, gure prozesuan sartzen da, eta urte bukaeran, badakigu, portzentai hori proiektu ezberdinetan inbertituko dela. Hau izango litzateke elkarlan mota bat edo orain arte garatu duguna, esan bezala beste eragile batzukin elkarlanerako prest gaude, ate ezberdinak jotzen gabiltza, beraz ongi etorria gure jaso ditzakegun proposamen guztiak, baina badakagu beste elkarlan mota bat, pixkat gure aktibidadeekin gehiago lotzen dana, ez? Kasu honetan da, Zarauzko Oteitza Liseo Politeknikoarekin garatu eguna. Lehenengo emaitza, hemen ikusten dezuten tramankulu antzeko hau da. Hau iragaziz, irabazi deitzen diogu, tramankulu honi, eta honekin zer egiten dugu. Somatu edo detektatu benuen arazotako bat zen, tabernetatik eta jatexetatik jasotzen genituen edo jasotzen ditugun gaur egun edukiontzietan, olio ez dan hondakin asko jasotzen dugula. Nahi eta uste baino askoz gehiago, ez? Eta horri pixkat muga bat jarri behar geniola edo konponbide bat jarri behar geniola. Sentsibilizazio lanketa hori egontzan eta salpenak, gutunak eta bideratu ziala establezimendu guztietara, baina horrez gain beste pausu bat eman behar genuen, ez? Eta honekin, egiten dugun azken finean da, hau edukiontzietan jartzen dugu, beraz, sukaldari edo, dagokionak bere olioa ustutzen dunean, likido ez dan edo olioa ez dan guztia, hemen gelditzen da, beraz, gero behirizten dute, eta olioa bakarrik jasotzen dugu edukiontzietan. Honekin, bi irabazi mota edo ditugu batetik, gure jardueran ekolio barruan, asko hondakin gutxiago dakagu kudeatzeko, olioa ez dan hondakin gutxiago dakagu kudeatzeko, horrek suposatzen duen aurrezkiarekin, bai uran, ur gutxiago berdalako garbitzeko, bai lan ordutan noski, eta baita argindarrean ere, makinak denborago gutxiago berdulako piztuta, bidoiak edukiontziak garbitzeko. Hori mota bateko irabaziak, eta bigarren irabaziak ingurumenarekin lotutare bai, baina pixkat enpresatik kanpo eta izango liateke, olio gehiago egotean edukiontzi horietan, gutxiago joan behar dugu olio hori jasotzera, beraz furgonetak gutxiago erabiltzen ditugu, ingurumenera CO2 emisio gutxiago isurtzen dugu, eta bar. Orduan bi irabazi mota horiek tramankulo txiki eta sinple honekin. Eta hirugarren Oteitzarekin baitare hirugarren elkarlana, atzean dagoen makina bat, oleo garbitzaile deitzen dioguna, eta azken finean sinplea da. Hau da,
bidoiak garbitzeko tramankulu bat, baina bidoietan datorren olioa bera erabiliz. Pixkat berotu eta olio hori presioaz botatzen, horrekin garbitzen dugu, ez? Lehen bestela makina atera sartu bertzan, ura, argindarra, beste hondakin solidoa sortzen ziren, eta horren olio bera erabiltzen dugu bidoia garbitzeko. Orduan, hauxe izango litzateke pixkat elkarlana. Eta azkenik, deialdi bat egitea, pixkat Gipuzkoako herritarrei orokorrean, baina Euskal Herritar guztiei zareko birtziklatzeko, olioa oso kutsagarria dalako ingurumenarentzat, urarentzat itsasoantzat batez ere, eta bi olioa birtziklatzen jasita, ekolioaren bitartez egiteko. Besteik ez, eskerrik asko. Galderak, guantxa erantzungo ditut. Vale, a ber, olio mota guztiak biltziz. Bai, sukaldeko biltzen duguna da, sukaldeko olio mota guztiak biltzen ditugun, bai, sukaldeko olioa dalako landarea edo olio vegetala. Izan ekilore, izan oliba olioa, izan edozein motatako olioa. Hor berez bi bereiztuko lirateke, landare olioa edo sukaldetako olioa edo beste minerala sintetikoa kotxetan eta makinarian eta erabiltzen dena. Hori ez dugu birtzikatzen. Soilik sukaldeko olio, landare olioa. Ikastola guztietan dituzu edukiontzia jarrita. Gipuzkoa mailan zoritxarrez, eta horrela esan behar dut, ez. Deialdia bai egin diegula ikastola guztiei, hainbat aldiz egin diegula deialdia, baina oraindik ez dugu lortu guztiek gurekin kolaboratu dezaten. Arrazoi ezberdinak medio, bakoitzak bereak ematen ditu, baina batzutan bai, erdian edo bai, eta beste erdian, baten bat gehiago gaindik, ez. Etengabeko lanketa dago, alegia urtero egiten dugu kanpaina, urtero mezuak eta deiak ikastola horiei pauso eman dezaten eta gurekin kolaboratzen hasi daitezen, baina momentuz egia da guztietan ezetz. Bai, hori da, olio mota guztiek tratamendu bera izaten dute, danan hasten da, ez dugu bereizten mota esan ekilore, oliba, palma, dana bat egiten dugu, dana berdin tratatu eta guztitik egiten da biodiesela bai. Eta momentuz ez dugu beste zer planteatzen, biodiesela egitera bideratzen dugu, bai puntualki egiten diran tailer horietan xaboia egiten dugula, oliotik, baina gainontzean momentuz eta aurrera begira ere biodieselakin jarraitzea pentsatzen dugu. Eta bai, ikastetxe, zaharretxe, enpresak, ze daude enpresa asko jangela daukatenak enpresa barruan, eta horietako jangela batzuek sukaldea daukate ere bai, orduan sukalde hortan olioa edo olio zikina produzitzen da, orduan orokorrean mota horretako gune guzti horiek kolaboratzeko aukera daukate gurekin, gure ateak irekita ditugu eta gainera guztien gana. Gipuzkoa mailan behintzat, gu dakigula guztien gana iritsi gara, eta urtez urte kanpaina berriak egiten ditugu, baina gure helburua hoxe litzateke guztietara iristea. Listo, eskerrik asko.